Biosfera lurreko izaki bizitun guztiak osatzen duten sistema da. Biosfera, atmosferak, litosferak eta hidrosferak osatzen dute. Atmosferaren osaketa, troposfera. Lurrazalarekin kontaktuan dagoen geruza da. 10 kilometroko altuerara iristen da. Estratosfera. Atmosferaren bigarren geruza da eta 10 kilometrotik 50 kilometrora eratzen da. Mesosfera. 50 kilometrotik 80 kilometrotara altuerara iristen den geruza da. Termosfera edo isosfera. 80 kilometrotik 500 kilometrora eratzen den geruza da. Mesosfera edo estratosfera. Atmosferako azken geruza da. 500 kilometrotik gora eratzen da. Eta bertako gasen konposizio oso bestelakoa da. Lurzorua biosferaren goiko geruza da, eta mineralez, matria organikoz, urez, airez eta bizidunez osatuta dago. Ezinbesteko balioabidea da gizakiarentzat. Lurzoruaren funtzioak: mineralaren, uraren, materia organikoaren eta zenbait gai kimikoren transformazio prozesuan parte hartu. Gazak, karbono dioxidoa, metanoa eta abar atmosferara askatu. Lurzoruaren eratzea: harrizko lur-eremuetan hasieran ez dago ia landarerik, goroldio eta likena soilik. Meteorizazioaren ondorioz, harriak zatikatu egiten dira, zenbait artetan area eta harri txikiak pilatzen dira eta hor goroldio eta belar txiki gehiago sustrai daitezke. Geruza horretan hazten diren landareen hosto hondakinak deskonposatu eta arearekin nahazten dira eta lurrezela osatzen dute. Euriak beherantz eramaten du lurrazalaren zati bat. Landareria gero eta ugariagoa da, eta horregatik gero eta hondakin gehiago hartzen ditu lurrak, eta aberazten joaten da. Lurzoruaren arazoak: lurzorua aberatsa eta askotarikoa bada ere, ez da erraz berritzen, oso azkar degradatzen da, eta aldiz denbora asko behar du berritzeko. Lurreko zintziten lurrazpian, azalean eta gainazalean dagoen urak osatzen duen sistema materiala da. Honek bi propietate mota ditu: disolbatzaile eraginkorra eta klimaren erregulatzailea dela. Hidrosferak uraren zikloa du, hau da, ziklorik inportatzeena hidrosfera. Gero, hidrosferak bi ekosistema mota ditu, diela itsas ekosistema eta ur-gezako ekosistema. Itsas ekosisteman itsasoak eta ozeanoak eta estuarioak daude, eta deltak eta badurak ere. Eta ur-gezako ekosisteman berriz, daukagu ibaiak, lakuak, lokastiak, zingirak, lurpeko urak eta akuiferak. Hidrosferan gertatu aldiren arazoak, batik bat da klimaren aldaketa, eta honek batez besteko temperatura, euri kopurua, egun oskarbiak aldatzen dago. Eta gainera, klima aldaketa glasiarrak urdu egiten ditu. Eta honek itsasoa areagotzen du. Eta honen konponbide bat, CO2 gutxiago kontsumitu, eta horretarako bizikleta ibili ahal dugu, edo transporte publikoa erabili ahal dugu.